Erakunde arteko lankidetzak fruituak ematen ditu eta horren berri ematea gatoz, ez? Kasu honetan, auzolan berri programa berri bat martxan jarriko dugu Beterri Guruntza eskualdeko aipatutako 5 udalek. 4 urtetako hitzarmena sinatuko dugu gaur, eta programa hau udal desberdinen lankidetza bitartez egiten den gauzaz gain, baita udal barruko departamentu desberdinen arteko lankidetzan ingo den gauza bat da. Kasu honetan, udal bakoitzeko gizarte zerbitzu eta enplegu sailen arteko elkarlanetik jaioan programa edo izango da. Eta programa honek, auzolan berrik, urtero 15 pertsonei lagunduko dio gizarteratzen eta egoeran egon daitezken 15 pertsona gizarteratzen eta laneratzea du helburu. Esan bezala, auzolan berri programa martxan jarri ahal izateko 5 udaletako gizarte zerbitzuek urtero borobildu ingoen zifra, 53.000 bat euro jartzeko konpromisoa hartu dugu urrengo 4 urtetan. Eta lehenengo edizio honetan, Erroak bergizarteratzeko elkartearen kolaborazioarekin, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Europako Funts Sozialak kofinantziatutako sendotu aldi beran programaren laguntza ekonomikoa ere jasoko. Lehen edizio hau 2009ko martxoan, aurreikusten da martxan jarriko dela, eta 2 atal nagusi izango ditu. Alde batetik, 4 hilabetez luzatuko den informazio bide bat, zuzen ere parte hartzaileek oinarrizko gozogintzan gaitu ahal izateko 230 orduko formazio profesionala jasoko dute, eta 80 orduko lan praktikak, gaitasun sozio-pertsonalak lantzeko saioa, eta jarraipen pertsonalizatua jasoko dituzte baita ere. Formazio fasea bukatzerakoan, 2. atalaren helburua da parte hartzaileek enpresa pribatu batean lan kontratua lortzea. Horretarako 6.000 euro arteko kontratazio diru laguntzak jarriko dira pizgarri bezala sektoreko enpresen eskura. Eta hau da. Hau da orokorrean programaren ezaugarri orokorra zeintzu diren, esaten duen bezala garrantzitsua erakunde desberdinen arteko lankidetzak eta baita udal barruko departamentu desberdinen arteko lankidetzak zer fruitu ematen ditun. Hilabeteak guazun informa ematen, honekin lanian, gaur sinadura egingo den momentutik, bengoz martxan jarriko dugu eta ikusi ze emaitza ematen ditun eta bentsat irrikitan martxan ikusten.